Ni euskeraz ikasi izatia gauzik ederrena. Gauzik ederrena. Cuando éramos pequeños, sí, pues etxean elekatzen gindu euskeraz. Asko sufritu nun, eskolan nik euskeraz negin dena, eta maestrak euskeraz etxeekin. Zu mutikoa zinela, euskeraz hitz egiten zenuten kalian da lagunekin? Ez, erdera sartu zitzaigun. Da, zidan gorrez, esan zta. Bai ba, hai, entendiru bez ezer. Ni eskola zinitzen nien nun zerre entenditzen, erderaz, baina zerrez. Dala erderaz. Da, niki ez nekizen erderaiz ezer. Erderaz, zitezan eskolia. Monjak, erderdunak. Dala erderaz, dan erderaz. Bai ba, ez dizuen usten euskaraz ikene, eh? Hable usten kristiano. Eta euskara zinezkeo kastigu, eh? Ah, bai, beharko. Erdekreo hartatzen gendu nien, orduan izate zen, ba, aro bat, anilo bat, ematen zen, bati. Da, are ibiltzen zen, ume hartien bile, aber, zenek, ze, itzaitzen zuen euskara. O esku jolo jarrita arreglakin da, jo. Aber, zenek ikuidu anilo eta esku jasotago, puntuek, o, ze, zantzik. Da, gobrungo, Ilebete, ilebete, terdide, eta men maisa, urrata ere, eta hola jute ginen, da, orduan, hori hasi zegoena, horrem ez da bidea, zeha zegoena, ba, etza juten. Obi ladrilu jarri, eskutan, da, ordu bete nola euki. Kasti hori matezen. Euskeri edo gauzerik ederrena, da moten dozkuna zer garien. Gure nortasune, euskeri egin moten dozkuna. Hizkuntza da, poetak zantuen bezala, La sangre del alma. Konzintzi hartu nunean, ni euskaldun nintzen eta guztia, eta esan baina, zer da, jo, ni... Jo, nire ama euskaz bagi, nire aitake ba, baina ez diatea erakatsi, hau ez da posible, ikasi mea, eta hor da zintzen. Neta de lehen bizikoa, euskera da. Eta euskera garatzen bada, la independenzia es una mierda, no vale para nada. Háblales tu lengua, que no la pierdan. Esaten zen. Háblales tu lengua, Beti uki baina hori xardurie guk ez galtzeko gure berbetie. Artu nuen euskararen kontzientzia eta hortik aurrea ba, idatzi nuen, ja 19, 20, 21 bat urterekin. Euskara nastu ere bada, baina oain asko indartzen edo euskara da poza ondo jamatik. Zuharrizko poza matik, horrepeik. Orduan zegoen baitale eskuara batuaren hauzia, arantzantzuko bilerak eta... Oker egual, oker nabil, egual zuz, baina nahi guet. Euskadi euskaraz, Espainia dututa, ez euskadi ribe, baina euskara egabe. Hori da nire planteamentua. Korrektua da duz ez dakit, baina hori da nire planteamentua. Diskutible, por supuesto. Gaurko egunean badia metodoak eta erreztasunak euskara ikasteko edo euskara garatzeko. Leioa esate genduan, por ejemplo, tamen bentania eta, bueno, gero ez bata eta ez bestia ondo. Durangon agazik da, Andrea, gizona. Andoainan garua esate dugu, eta urnitan inoztorra. Atia. Aties. Atia. Atia. Durangoko, Bai. Inguruko atie. Guk etxolarra esatek nion aik burloiak esatzen ziren. Izketan astu zeanen beste tonu bat ematen da. Bakutze bere genoa dauka guztak izatei da noi. Elorri jokoek ez ezetan nabi, etxu, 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 kua, kua, kua. Nik izangoet mesan otxia. Mesa notxia, mesa de notxia. Irungo euskera eta Hondarribiakoa... Ez da asko kanbiatzen. Pixkat, baina gutxi. Guarda zola nik izatez, guarda zola, guarda zol. Oingo esango du, pues, aterkia. Zuretza saiena, euskera ulertzeko saiena nungoa da? Bizkaitarra. Bizkaitarra. Bizkaitarra, Hondarrotik anbarrena. Eta abriko enik izango eta abriko baino, oingo gizateu, berokitia. Motriko ere nahiko zailu duk, Motriko ez egiten behar ondarrotarrak egiten atzitzeko edo egiten. Motriko harrak, ondarrotarrak por estilo. Emanaz, hori oso hemengoa da.
ebitia, euriaren ordez. Ue, sardia esaten den bezala da, sasardia eta jau jantzula aldekoa da. Gezala galtzen nahi den gauza bat. Sartu da kresala, jarri zioten dantzara, taldari kresala eta dios gure gezala. Otzaila, martxua, apirila, maiatza, ekaina hoi bai izaten zen. Baina gurrunguak julioa, agostua, setiembria, otubria, noviembria eta abendua. Zuretzat euskera zer da? Guztia. Parikabekoa. Horrela, parikabekoa.